Egia esan, enpresa publikoaren jatorria estatuaren beraren sorrerarekin estuki lotuta dago. Eginkizun militar hutsak zituzten estatu modalitateak finkatzen hasten diren unetik, estatuak berak armagintza, garraioa, mehatxaritza eta antzeko jarduerak antolatu eta kudeatzeko beharra izan zuen. Estatu modernoa sortzearekin batera, jarduera horiek areagotu egin ziren, bereziki errenazimentutik xbii. Mendera bitartean, sis. Mendean ordea, aldaketa kualitatibo garrantzitsu bat gertatu zen. Kapitalismo industrialaren edapen oldarkorrak, inbertitzaile pribatuak jarduera ekonomiko mota guztietara zabaltzea ekarri zuen, eta horren ondorioz, estatuen jarduera produktiboak nabarmen murriztu ziren. Enpresa publikoaren ereduaren gaur egungo garapenak, hein handi batean, 1917ko Errusiako iraultzan du bere jatorria. Iraultza horren ondorioz, Bigarren Mundu Gerraren ondoren Europa ekialde osora hedatu zen ekonomia zentralizatuko eredu sozialista. Antzeko prozesu bat gertatu zen Asian, 1949ko Txinako iraultzaren ondorioz, aldi berean, Bigarren Mundu Gerraren ondorengo 30 urteetan. Europa mendebaldeko herrialde guztiek enpresa sektore publiko sendoak garatu zituzten. Sektore horiek funtsezko zutabe izan ziren gero, Europako gizarte eredua, deitu izan denaren eraikuntzan. Merkatu sozialismoaren eredu teoriko batzuk enpresa publikoaren kontzeptuarekin zuzenean lotuta ez egon arren. Argi dago sistema ekonomiko sozialisten ezarpena, salbuespen batzuk kenduta, enpresa publikoaren ereduaren edapen zabalarekin estuki lotuta egon dela. Aitzitik, izaera kapitalistako eredu ekonomikoak aztertzean ikus daiteke. Naiz eta egia den zenbait sistema kapitalista enpresa. Sektore publiko sendoetan oinarritu direla, oro har eredu horiek inbertitzaile handien presioari men egiteko joera dutela. Joera hori jarduera produktibo errentagarriak etengabe pribatizatzeko prozesuetan islatzen da praktikan. Gobernu sendo eta independenteek, eredu kapitalistetan ere, enpresa sektore publiko jakin bat mantentzeko joera izaten dute. Bai eraginkortasun ekonomikoa, bai eraginkortasun soziala bermatzeko. Aldiz, gobernu ahulek merkatuaren presioen mende egoteko joera handiagoa dute. Eta titulartasun publikoko enpresa jardueren esparrua pixkanaka ahultzen duten prozesuak errazten dituzte.